Gure emailean Eusko Jaurlaritzaren muturreko meteorologiagatik abisua jasotzea oso erreza da. Horretarako SOSDEIAk edo Euskalmeten webguneetan abisuak nahieran zerbitzuan izena eman behar dugu. Bertan, eremu geografiko bat eta gehien interesatzen zaizkigun aldagai meteorologikoak hautatu behar ditugu eta posible da aukera bat baino gehiago egitea. Erraminta honen bidez, babes zibileko abisu horiak, alerta laranjak edo alarma gorriak, posta elektronikoan jasoko ditugu eta horrekin, abisu horiekin, autobabes neurriak har ditzakegu. Abisu horiarekin ez dago arriskurik herritar gehienentzat, baina bai jarduera jakin batzuentzat eta arreta gomendatzen da. Alerta laranjarekin arrisku meteorologikoa handia da eta horrek esan nahi du Eusko Jaurlaritzak behar izan ez gero gomendioak emango dizkiela erakundeei, udalerriei eta partikularrei. Azkenik, alarma gorria aktibatzen denean arriskua muturrekoa da. Beraz, indarrean dagoen bitartean administrazioak murrizketak eta debekuak eman ditzake. Fenomeno meteorologikoak gure segurtasunerako arrisku handia dakarrenean, abisuak nahieran erraminta aurrerapauso handi bat da. Egoera horietan guztiok hartu behar ditugun autobabeserako neurriak hartzen laguntzen digulako. Gure abisu sistema zuzenean dago lotuta muturreko fenomeno meteorologikoen arriskuen prebentzioarekin eta larrialdien kudeaketarekin. Hori dela eta abisu horiek semaforo baten koloren bidez aktibatzen dira. Abisu bat ematerakoan fenomeno jakin batek pertsonen segurtasunean eta ondasun materialen babesean izan dezakeen inpaktua kontuan hartzen da. Lau kolore edo lau egoera ezberdin daude. Berdearekin ez dago muturreko egoerarik eta normaltasuna da nagusi. Horiarekin ez dago arriskurik herritar gehienentzat, baina bai jarduera jakin batzuentzat. Alerta laranja aktibatzen denean arrisku meteorologikoa inportantea da. Sektore jakin batzuetan kalte handiak eragin ditzake eta gainera pertsonen segurtasuna arriskuan egon daiteke. Alarma gorria, arrisku meteorologikoa muturrekoa da. Ezohiko fenomeno meteorologikoak dira eta ezohiko intentsitatekoak. Kalte materialak oso handiak izaten dira eta gainera, jende askoren segurtasuna arriskuan egoten da. Euskalmeten abisu sistema larrialdiei aurre egiteko euskal sistemaren funtsezko tresna bat da. Arriskuei aurre hartzeko eta kalteak minimizatzeko aukera ematen duelako. Abisu sistema honekin erakundeek, organismoek, larrialdi zerbitzuek prebentzio neurriak aldez aurretik hartzea errezten dute eta horrela aurreikus daitezkeen arriskuak txikiagotu egiten dira.